jakin behar lukete ikasten eta berreskuratzen ari diren hizkuntzaren zat eta euskaldunen zat zein garrantzitsua izan den txillardegiren lana. Ez dut zalantzarik egindako proposamenaren egokitasunaz. Eta kultura, udaleko kultura teknikariak ere egoki jo zuten txillardegi izena liburutegi. Eta txillardegien merituaz, zer esan udalak berak eman baitzion iritan berezimenduaren duimina. Bilduren, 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 eta Beperen zioarekin. Ez da indioren hemen hasiko txillardegiren ekarpena beraz eta garantzitsua daipatzen. Dela literaturan, euskera batuaren sorreran edota garapenean, hizkuntza daritzan, saiakeran, bi baino gehiago eta dituagoan direnek sobera edo asko idatzi dute eta hitz egin dute horretaz. Baina, adibide bat aipatzearen, orain dela gutxi hilden beste euskaldun eta euskaltzale handi batek, Ramon Labaienek horrela zioen txillardegiz. Lehenengo Jose Luisen, gero txillardegi. Bere burua euskaldun bihurtu zuen gizona zen, joetaken lanean. Gaztetan ezagutu nuenean ez baitzekien euskara, eta gero ikasi baitzuen. Euskarari hainbeste eman dion gizona da, eta euskarak hainbeste zor diona. Naiz eta aitortu behar ziotenek, ez dioten inoiz aitortu. Edo, mundu honi buelta eman zion, eta irautza jo baitzen. Bestalde, pieza bateko gizona zen. Intelektualki zorrotzen. Nahi baduzu ere zakarra, ergerkeriak ez zituelako hartzen. Pieza bateko gizona zen. Gizon garbia. Zazpi idazle horiek egindako eskaerak babes zabala jaso zuen oso egun gutxitan. Zazpireundik gora pertsonek babestu genuen eskaera oso egun gutxitan, alegin berezirik egin gabe, hilketa horretan. Nik gehienak ez dituen ezagutzen, baina nahiko jende bai ikusteko babes horren zabaltasuna eta aniztasuna. Bide batez, eskerrak eman nahi dizkiet guztiak. Nik galdera luzatu nien. Zergatik ez ezkoa, baina ez dut uste eskaera babestu gainoen azalpenarenik behar duguna eta nahi duguna. Azten ari garen, omen garen, garai berri haue honetan, uste jarrera zaharrak eta erabakiak baztertzeko garaia dela uste dut, eta berrietara egokitutako erantzunak eta erabakiak hori dela behar duguna. Gure memorian, euskaldunon memorian, ondo behar dugu, euskeraren, Euskal Herriaren eta euskaldunon alde hainbesteko lan egin zuen txillardegiren izena eta izana. Koldo Mitxelenarena gorde behar dugun bezalaxe. Horregatik, gaurkoan, modu simbolikoan nahi baduzue, txillardegi izena jarriko diogu udal liburutegiari. Eta hortara goaz, badara
Y el sabio.